Saio honetan Joseba Asiron Iruñeko alkatea. Asiron jauna, egunon. Egunon, zer moduz. Lehenengo eta behin eskerrik asko gurekin izateagatik, eta zeozertik hasita, Sadarreko istiluetatik udalak eskatu du ikerketa bat abian jartzeko, baina egin nahi dizuan galdera da, polizia gehiegikeria izan ote den uste duzunzuk? Bueno, kasu honetan gainera kointzitzen du Sadarren partido hori ikusten egon nintzela, eta orduan, istiluak berez ez nituen ikusi, baina bai kontekstua. Eta kontekstua izan zen guztiz lasaia, partidua oso ongi joan zen, deus nabarmenik etzen gertatu. Esaten dutenez, partido osoan zehar hondartzako baloi, plastikozko baloi horietako bat erori zen futbol zelaira, eta tapoirik gabeko plastikozko botila bat, ez? Eta orduan, ikusita gero ze gertatu zen, nabaria da, proportzio falta izugarria egontzela, gertatu zena, benetan gertatu zena, eta horren ondorioen artean, hori oso garbi dago. Aipatzen itzun, Sadarreko istiluen arira, Nafarroako gobernuaren bozera maileak deitoratu egin dituela liskar horiek eta aldarrikatu ez da, foru zaingoak estadioaren segurtasunaren ardura hartu beharko lukela, eta galdetzen izun, ze iritzi zenuen horren gainean? Hori, segurazki hori indela hamarkadak gertatu beharreko zerbait dela argi dago, foru zainak guztiz kapazak dira, badugu bertako polizia autonomikoa, eta horretaz arduratzea munduko gauzarik normalena izango litzateke nire ustez. Asiron jauna, osasun azalea zaren enean, orain gutxi komunikabide batean aipatu zenuen, gustatuko litzaizukela taldeko jokalari gehienak taxoarekoak izatea, baina egia da gaur egungo futbolaren munduan zailtasunak handiak direla, eta zenbait klubek tartean atletikek askotan taxoare izaten duela jomugan. Zale askok aldarrikatzen edo salatzen dutena da, atletikeko jokalariak ez direla lezamakoak taxoarekoak baizik. Zuk bat egiten duzu salaketa horrekin, adierazpen horrekin? Nik salaketaren mailan baino nik hori kokatzen dut, ez dakit ez, lehiakidetasun osasuntsu baten testu inguruan. Badakigu osasuna baitare bere jokalariak eta bere plantilla hornitzeko beste taldeetatik hartu behar duela, eta hori da futbolaren legea. Hori bai, noski, eta hori horrela da, osasunan ateatzen denean jokalari on bat ikustea nola berehala beste taldekoak eta hurbiltzen direla hartzera, hori inoiz ez datorkigu ongi. Ondo izkin egin diozu galderari, ez bairi gabe, Asiron jauna. Aurrera egingo dugu, Osasunako edo Sadarreko istiluez aparte, galdetu beharrean nago. Udal gobernuaren osasuna gaur-gaurkoz nolakoa da, osasuntsu dago? Osasuntsu bai, badago osasuntsu, gaude lanean, badaramatzagu 2 urte oso trinkoak, baina konstientea gara baita ere gelditzen den urte eta erdi 15-16 hilabete hauek izango direla benetan klabe. Osasuntsu dago, elkarrekin lanean, eta ni alkate bezala oso harro nago EH Bilduko zinegotziak egiten ari diren lanez, baita kontigo zurekin, baita gerobaiko zinegotziak egiten ari diren lanaz. Egia da oposizioarekin hor bai polemikak egon badirela. Erorien monumentuari galdetu behar dizut, horri buruz, azken batean erabilera berritu nahi delako, beste izaera bat eman, eraikin horri. Egia da, arkitektuen elkargoak alde batera egin duela esanez oinarrietan dagoeneko hainbat arkitektura baldintza ezartzen direlako, artean hainbat ezakite simbolo eta eraikinaren parte nolabait moldatu egin barko lirarako edo bota, eta gero gainera oposiziotik aldarrikatzen duten da, edo salatzen dutena da, sortu den nazioarteko batzorde hori, erabileraren gainean eztabaidatzeko oso lerrokatuta dagoela udalaren jardunarekin edo ikuspuntuarekin. Ze iritzi duzu zentzu horretan? Ni nago horrekin ados, adituen taldean 14 pertsona daude, sentsibilitate ezberdinekoa, eta gainera, hori ez, errekonozimendu handikoak nazioarte mailan gainera. Nik horretaz aparte, utziko didazu esaten, berez, printzipioz, fascismoa goraipatzeko sortu zen eraikina, orain, fascismoa salatzeko eraikina bilakatzea, hori berez
gauza ona dela. Eta gainera izan da lortu altzen akordiorik hoberena. Honen aukera bakarra, honen alternatiba bakarra, zen beste 4 urte gehiagotan zegoen bezala ustea. Eta hori da egin zuzen ere eskuinak nahi zuena, dagoen bezala beste 4 urte gehiagotan ustea. Hori ez da gertatuko, benetan orain lanak hasiko dira, arkitektura lehiaketa anitza eta oso interesgarria izango da, eta hortan ikusiko dugu nola jeizten den errealitatera adituen planteamendua. Hau da, hori dela oso egokia bertan egiteko memoria museo bat, eta memoria museo horretan eraikina bera izango dela lehenengo pieza. Hori da planteamendua eta niretzat oso planteamendu zuzena eta irekia da. Bere garaian aipatu zen agian eraikinari Maravillas Lamberto izena jarriko zitzaiola Gerra Zibilaren hasieran hildako 14 urteko neskatoaren omenez. Familiak egia da esan zuela ez zuela nahi. Ez dakit izen aldaketa oraindik ere mahai gainean dagoen, Maravillas Lamberto ja alboratu den, ez dakit zentzu horretan zeo zer aurreratzerik baduzun. Bueno, guretzat benetan uka ezina eta uki ezina dena da eraikinaren transformazioa. Hori da importanteena, eta gero izenaren inguruan, ze izena izango duen horren inguruan, eztabaida horren inguruan, nire aldetik behintzat ez litzatekin olako problemarik berbegiratzeko edo bir planteatzeko. Hori iruditzen zait simbolikoa dela, baina benetako transformazioa beste nunbaitetik doala. Memoriaz ari garela, hain zuzen ere, Otsailaren 23ko dokumentuak desklasifikatu eta biharamunean gaude. Euskal Alderdi Abertzaleek aldarrikatu dute gainerako gertakari ilunen inguruko dokumentu edo sekretu horiek argitara emateko, tartean San Ferminetako indarkeria polizialarenak edo eta Mikel Zabaltzarenak. Udalaren edo alkatearen aldetik ere eskaera bera da? Noski baietz, azken finean gaur egun, ez dakit ez, eta printzipio demokratikoen babesean, ez dakit nola justifikatu daiteken dokumento agiri batzu direla ikusi ezinak, ezin direla ikusi. Zerbait ezin dela ikusi esaten dugunean, bada beti politikan eta bizitzan ere bai, zerbait izkutatzeko dagoelako. Nik ez dakit orain atera diren dokumentuak noraino garbiketa baten ondorioak diren ala ez, baina nik uste dut printzipio demokratikoen babesean benetan jakin behar dugula eta beti defendatzen dugu eta defendatzen dute gizarte heldu batean bizi garela, bada hori erakusteko momentua. Eta zuk diozun bezala, ez bakarrik honetan, baizik eta Gasteizko martxoak 3 sarraskiaren inguruan, Zabaltzaren kasuan, Galren arian, eta noski baita ere, Iruñetik hitz egiten dudanez, baita 78ko San Ferminen hori ez, arira. Kontu gehiagorekin joan da, UPNek lege aurreproiektua aurkeztu du parlamentuan, hain zuzen atxilotuen jatorria nolabait publikatzeko, Eusko Jaurlaritzak eta Kataluniako Generalitateak egin bezala. Zentzu horretan, ze iritzi duzuzuk? Iruditzen zait benetan ez duela deus aportatzen, ez? Pertsonen jatorria. Azken finean, askotan gertatzen diren, ez dakit bertintzaite lapurretan edo eraso sexistak edo beti izaten dira beste zerbaiten ondorioa. Edo daramagun kultura patriarkalaren ondorioa edo beste kasu batzuetan egoera ekonomikoaren arabera. Eta ez dago hori jatorriaren arabera, ez dago benetan zerbait jatorriak ez du justifikatzen delitu bat edo baizik eta bestelako kontekstuak eta bestelako ez dakitez baldintzak. Eta hori da benetan aztertu behar dena eta benetan importanteena. Bestea, pertsonen jatorria, pentsatzen dut bakarrik, aportatzen duena da edo erabilera politikoa edo demagogia.
Urteko lehen udaleko osoko bilkura, nahi zuzen ere nahiko tentsio handikoa izan zen, salatu zenuen UPNek eta PPek nolabait mezu xenofobak zabaldu zituztela, atzerritarrak delikuentziarekin eta sexu erasoekin nolabait uztartu edo lotu zituztelako. Bere garaian atera ziren prentsaurrean adieraziz alderdi guztiei gogoeta bat egiteko eskatuz eta batipat osoko bilkura horiek zirko bilakatu ez zitezen. Ez dakit zentzu horretan giroan nolabait lasaitu egin den edo zure mezuak ez duen eragin handirik izan? Bueno, hori gertatu zen batez ere, hasiera batean egon zirelako, ez dakit ez, nolabaiteko leporatu zitzaizkien delitu batzuk pertsona migrante batzuei, eta gero erakutsi zena izan zen justu haiek ez zirela izan, ez? Eta horrek erakusten duena da gauzak ez direla aztertu behar pertsonen jatorriaren arabera, hain zuzen ere, ezta? Eta hemen benetan kezkagarriena, ez afera puntual hori baino haratago, da gero eta gehiago hemen Nafarroan UPN eta PP ari direla berea egiten ultraeskuinaren diskurtsoa. Eta hori da ezin duguna permititu. Eta zentzu horretan ikusten ari gara, ez bakarrik estatuan, baita Europan eta estatu batuetan ere bai, ultraeskuinaren gorakadan orakoa izaten ari den. Eta zorionez, esan behar dugu horretan, Euskal Herria neurri batean, Nafarroan ere bai, eta Iruñan konkretuki, hor badagoela irla bat edo salbuespen bat, nun nik esango nuke jendea nekatua dagoela zarata horretaz. Eta politika serioak nahi dituela, zirko horietatik ateratzen. Eta hori da niretzat importantena eta neurri batean ere hoberena, noski. Oposizioak salatzen du Iruñeko udalean bizikleta elektrikoen zerbitzua gainbera betean dagoela, lagoerogeita 10.000 erabiltzaiek erabiltzen dutela eta ez da bilela bere garaian zebilen bezain beste ondo. Ez dakit udala zentzu horretan neurriak hartzen ari den edo ez zaizuen hala dela iruditzen? Bai, aspalditik lanean ari gara aspektu horretan, txirrindulen zerbitzuak eraman duen edo mantendu dituen entrepresak arazoak izan ditu hasieratik, batez ere likidezia arazoak izan ditu. Horregatik, baita udal gobernuan sartu aurretik, ja 2003ko apirilean, enpresak adirazi zuen edo deklaratu zuen hartzedunen konkursoa, eta gu saiatu gara hori ebitatzen, hori bideratzen, baina ez dugu behar bezala orain arte behintzat lortu. Zentzu horretan, zerbitzu juridikoetatik esaten digutena da, behar bezalako zerbitzu bat, lizitazio berri batetara jo behar dugula, oraingo entrepresak ezin duela duen likideziarekin bermatu zerbitzua eta eskualdekatze prozesua ere, eta orduan hori da egin behar duguna, lizitazio berri batetara. Espero duguna da uda pasata irailan gutxi gora bera ja lehenengo txirrindulak zerbitzu berriko lehenengo zerbitzuak egongo direla eta espero duguna da abendurako zerbitzua 100% izatea eta 10 urteetarako zerbitzua bermatuz eta eskualde edo komarkalizazioa baita ere bermatuz. Migratzaileak aipatu ditugu lehen, Espainiako gobernuak duen erregularizaziorako proposamenarekin, Nafarroako 10.000 kideri eragingo lie, neurria begi honez ikusten duzu? Bueno, pensatzen dudana da prozesu horren bitartez, orain arte, gure artean, eta oso baldintza txarretan egon diren pertsonek lan egin ahalko dutela. Eta hori da, azken finean, hori haiek nahi dutena, pensatzen dut pertsona horiek nahi dutena dela, lan egin ahal izatea eta horretarako bere egoera behar bezala legalizatuta, regularizatuta egon behar duela. Beraz guk, itxaropentsu ikusten dugu prozesu hori, azken finean modu hortan pertsona horiek ere zerbait aportatu ahalko dutela gizartean. Eta hori da importanteena.
Iruñeko hainbat eragile sozialek Nafarroako Arartekoan salatu dute etxerik gabeko pertsonen erroldatzean udala nolabaiteko oztopoak jartzen ari dela, prozesuak atzeratzen, okerrez banago 572 eskabide daude, eta udalaren aldetik diozue, espedienten goraka izugarri izan dela, eta ohiko bizilekoa egiaztatzeko zailtasunak argudiatu dituzue, nola dago prozesu hori? Bueno, pues gure aldetik egin dezakeguna da azkartu, abiadura sartu, prozesu hoietan, erregularizazioak zuk diozuna eskatzen ditu tramite batzuk, lan batzuk, askotan hori ez, erdi kolapsatuta iritsi dira momentu batzuetan zerbitzu horiek, orain adibidez eta azkartzeko prozesu hori martxan jarri nahi dugun neurria da, nola legeak esaten duen justifikatu behar dela bertan zeudela pertsona horiek abenduaren 31, 2025ko abenduaren 31, guk bermatzeko eta ziurtatzeko, zertifikatzeko estantzia hori landu behar duguna edo hori askartzeko prozesua bultzatu behar duguna da, hori eze erlazio historikoa izan duten udal zerbitzu sozialekin neurtu, ikusteko eta justifikatu ahal izateko estantzia hori benetan horrelakoa dela. Eta gure aldetik saiatuko gara azkartzen prozesu horiek, azken finean esaten izun bezala, nahi duguna guk haiek bezala da inkorporatzea gizartean, aportatzea gizartean, eta horretarako egoera erregularizatua izan behar dute lan egin ahal izateko. Aipatzu genuen oposizioarekin tira-birak, udal gobernuaren osasuna egia da batzuetan ere, udalean ordezkaritza duten alderdi guztiek bat ere egin dezaketela, izan ere Nafarroa kontsideratzen da, edo esaten da, aniztasunaren lurraldea dela, eta Iruña da LGTBI udal kontseilua duen Nafarroako lehenengo herria edo hiria. Udal alderdi guztiek dute ordezkaritza hortxe, zer zerbitzu eskaintzen du edo zertarako osatu da kontseilu hori? Bueno, aspektu horietan eta beste askotan ere berdintasunaren alorrean eta eraso sexisten kontrako burrukaren alorrean, beti Iruñeko udalak hartu duen filosofia da, hori ez, lan egin behar dugula egunero urtean zean 365 egunetan zehar lanean aritzen direnekin. Eta kasu honetan, logikoa ematen du LGTBI kontuak eta landu behar direla LGTBI erakundeekin. Eta horretarako noski beraiekin lan egin behar dela. Benetan, arraroa dena eta zerbaitek harritzen baldin badu da nola lehenago ez den egin. Bileraren bat egin behar dugu ja beraiekin eta noski udalaren aldetik esan dezakeguna da lan egingo dugula haien ondoan eta haien atzean haiek direlako hori kontrolatzen dutenak eta azken finean haiek direlako erakundeak kasu honetan udala gidatu behar dutena. Asiron Jaura, bukatu aurretik zoriontu beharrean gaude, Bidas Ejemplares liburua orain gutxi kaleratu delako eta lan horregatik zorionik beroenak hemendik. Eta gonbita ere luzatzen dizut, urrengo batean, liburuari buruz hitz egin nahi baldin baduzu, gu hemen prest gaudela horretarako. Bueno, pues zuek deitu eta joango naiz gainera oso gustora, eskerrik asko. Joseba Asiron, Iruñeko alkatea eskerrik asko gurekin izateagatik eta gonbita eta hori, hortxe geratzen da, mai gainean. Eskerrik asko eta nahi duzuen arte.